pizka bat esplikatuko de proba honek edukiko dituen datu teknikoak. Eta nondik sortu den gauza, eta pizka bat orokorki asko luzatu gabe, ezta? Bueno, ni Aspanogi elkarteko kide naiz, Aspanogi elkartearen izenean, beraiekin hitz egin da denen artean, pentsatu dugu horrelako proba bat egitea, Urnietako udalari planteatu genion, eskuak beti besoak irekita hartu gaituzte, beti oso ondo, planteamentua aurreneko egunetik oso ondo, eta bai, Urnietako udalak eta Aspanogik pentsatu dute proba aurrera eramatea. Horren baitan hasi nintzen pixka bat mendi hueltak egiten, pixka bat rekorridoak bilatzen abertze egin genezaken, ze distantzitako lasterketa egin genezaken, eta pentsatu nuen distantzi polita egokia izan dituzekela, mendi lasterketa bezala, maratoi erdia edo inguruko proba bat egitea. Claro, Urnietak dauzkan ateerekin oso zaila da Urnietako erritikan adarrakoa egiten zen bezala egitea, oso zaila zergatikan lur pribatu asko pasatu behar dira. Orduan ziginen pizka bat begiratzen eta xosokada da puntu egokiena edo lehenengo puntua, ez da? Puntu egokia besabi izan daiteke, Marizulu izan daiteke, baina bueno, herritik gertuena dagoen puntu egokietako bat xosoka. Orduan, xosokatik abiatuta, hasi nintzen pizka bat rekorridoa pentsatzen, orduan rekorridoak igoko du inguru hartan dauden mendi kaltuenak, izango diala onjitikan adarrako puntara jungo dira, adarrako punta dela Urnietako punturik altuena, adarrako puntutikan Zaburu da Urnietako punturik, bueno, gainik urrutiena dagona, zergatik Olazar da punturik urrutiena dagona, baina gainik altuena da Zaburu. Zaburu egiten du muga, heldu hainekin, ando hainekin, Hernani eta Urnieta. Orduan puntu garrantzitsu bat Urnietarentzako. Zaburutik onjoa etorriko ginake, eta handik onjotikan, Maizulotik barrena, Pardakiti barrena, xoxoka mukatuko litzake berriro proba, 21 kilometro, eta erdi gutxi gora gara, 21 kilometro eta 600 metroko proba egina. Pilatutako altuera importantea da, beste maratoi erdiak ikusi, 1500-1600 metroko gain desnivel positibo izatea, proba gogortu egiten du. Normalki ikusita maratoi erdiak mendikoak, bat 40, bat 45, bat 35, ordu bete eta 35 minutu, hor inguruan dabiltzala, pentsatzen dugu hau proba hau egiten pixka bat gehiago kostarako ez daiela. Oso teknikoa ez da, puntu tekniko bat Zaburuko igoera teknikoa da, jetxieraren bat teknikoa badauka ere bai, baina ez da oso teknikoa, proba edozeinek egin lezaken proba mota da, claro, prestatuta, baina edozeinek egin lezaken proba mota. Eta, bueno, generalki hori da, Horniru laguneak pentsatu dugu, jende guztian pentsatzeko, desente jarri beharko ditugula, 5-6, ibilbide guztian, 5-6 Horniru lagune, eta bukaeran Horniru lagune orokor bat, ez da, han berezia, denekin, jateko, edateko. Orduan, 6 ur eta jan postu edukita, jendeak, herriko jendeak afizionatuak egiteko moduko froga da. Honekin zen nahi dugu, bultzatu, nahiz eta jende hona etorri, bultzatu pixka bat ere, popularrak ere horrelako frogetan parte hartzea. Zergatik oraindikan horrelako froga asko dauden mugatuta, jende, ez profesional, baina eliteak etortzen dira beti honenak aurrean ibiltzeko, eta jende gutxi mugatzen da horretarako. Orduan nahi dugu bultzatu ere bai afizionatuak horrelako frogetan parte hartzea. Eta horregatik luzatu dugu, aurreneko urtean eskuak ezarrapatzeko limitatu dugu 300 partaidetara inskripzioak zergatikan ez dakigu gai izango behan. Aurreneko lehendabiziko urtean
hori baino aurrera joteko. Eta bertan, dagoen autourtartzea edo nolabait ere laguntza eskatu zaio, kolaboratu eskatuko zaio, eta printzipioz nahiko lan izango da, bereik eskainien izango digutena. Zertu horretan, bertan, Xosokako Goiburu Zokak erabiltzen du Xosokako eskola zaharra, egoitza bezala, egoitza hori erabiliko dugu, ikusiko dugu azkenean emakumen aldagela bihurtzeko, antolaketa guzti ikusteko, baina bintzat espazioa erabiliko da, eta auzo horretan auzoa eta bere ingurunean, bere irenezo ekin eta auzo dutenak bereien laguntzen ez dinesteko izango da. Horregatik handago hemen nolabait ere maitan. Bestalde, laizten ingo ditugu izbatzuk erara ez, baina printzipioz guztiko litzareke gaur bertan Josebak konfirmatu dian, ez dakit nolabait ere publiko izateko aukera dagoen, urritako lasterketa hau zer nolako lasterketa taldean, zikloan, multzoan edo sartu izan den, zen ikusiko horrek ere nolabait ere ja aurrenek edizitzen ikan, bere balioa ere erantzi egiten diola, beraz? Joseba, zigarek hori? Bai, bueno, aurreratu daiteke zerbait, baina oraindik konfirmatzeko dago, ez da? Baina aurreratu dezaket inskripzioak gaur arratsaldean 5:00 orduan ja irekita daudela, kirolprobak.com orrialdean. Zergatik ireki ditugu orrialde horretan? Planteamendu polit bat egin ziretelako, hartuko dituzte 6 lasterketa, Gipuzkoa edo Gipuzko inguruan daudenak, Nafarroan dago bat, 6 lasterketa, izango dira Berako maratoi herria, Erlaizaiako harriak lasterketa, Urnietako mendi lasterketa, Baliarraingo lasterketa, eta Baliarrain eta Harriarango, Izarraiz, Azpeitian, eta Aizkorriko mendi maratoia. 6 proba hauekin egingo da profesionalak kenduta federatuak ez diren arteko txapelketa, kopa edo liga edo nahi ditu bezala. Oraindik izena ez daio jarri kopa edo liga ote izango den orduan, baina jakitea oso garrantzitsua dela, bai Berako maratoi herria momentu honetan urtean dagoen lasterketa importanteenetako bat dela, eta nola ez,